Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, selektibitate geometria blokea ikusiko dugu. Azken 5 urteotan, geometria blokean, ariketa anitza sartu dira. Hauek dira. Errepikatzen diren gehienak dira zuzena eta plano ekuazioak jakinik ezaugarri batzuk, 4 aldiz, eta zuzena eta planoaren posizio relatiboa 5 aldiz. Orduan, hau egingo dugu gaur. Eta 2021ko ohiko A2 ariketa egingo dugu. Hor, zuzena 2 puntuekin emanda eta puntuak A eta B parametroekin daukagu, eta gero pi planoa B parametroarekin. Eta A apartatuan kalkulatu behar ditugu parametro horiek, A eta B, zuzena eta planoa perpendikularrak izateko. B apartatuan egin behar duguna da gauza bera, A eta B parametroak kalkulatzea, baina zuzena planoaren barruan egoteko. Hasiko gara perpendikularrarekin. Zuzena eta planoa perpendikularrak egoteko, planoaren vektore normala eta zuzenaren vektorea paraleloak izan behar direla. Hau da, proportzionalak. Orduan, kalkulatuko ditugu zuzenaren vektorea bekena egiten, bat minus minus kontuz bi, eta planoaren normala iza izetaren koefizienteak dira. Bat, minus bi. Paraleloak izateko proportzionalak izan behar direla. Beken bat, zati bat, berdin batkena zati bat, berdin bi zati minus bi. Hemen aterako dugu ekuazioak. Alde batetik, bat kena izan behar da minus bat, eta beste aldetik, B ken bat izan behar da minus bat. Hemendik aterako dugu A izan behar dela bi, eta B izan behar dela 0. Orduan, A berdin bi denean eta B 0 denean, perpendikularrak izango dira R eta planoa. Gero, barruan egoteko, planoaren vektorea eta zuzenaren norabide vektorea perpendikularrak izan behar direla. Horretarako, biderkadura eskalarra erabiliko dugu. Eta perpendikularra izan da, biderkadura eskalarra 0 izan behar da. Orduan, aprobetxatuko ditugu vektoreak A apartatukoak, eta izango da, beken bat, bider bat, gehi batkena bider bat, eta bi bider minus bi, minus lau, berdin 0. Hemen aterako dugu ekuazio bat, bekena berdin lau. Hau gordeko dugu. Honekin, izan daiteke, edo paraleloa, zuzena eta planoa, edo barruan egoteko. Beste irizpidea da, barruan egoteko A eta B puntuak planoaren barruan egon behar direla. Orduan, hartuko dugu A puntua eta sartuko dugu planoan. Bat gehi A ken bi bider minus bat, hau da, gehi bi, berdin bi B. Eta orduan, hemen dauzkagu beste ekuazioa A eta B kalkulatzeko. Orain sistema egingo dugu. Adibidez, B izango da lau gehi A, hori sartuko dugu hemen, 3 gehi A berdin 8 gehi bi A geratuko da hemen, eta hemen minus 5. A minus 5, B lau ken minus 5, minus minus, lau minus 5, parkatu, minus bat. Orduan A izango da minus bat, eta B, A izango da minus 5, eta B minus bat, barruan egoteko zuzena.
Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.